Kaixo eta ongietorriak gaurko saiora. Gaur gurekin izango dugu Aitziber Ganuza, bera Anarras elkarteko kidea da. Orain besterik gabe has gaitezen eguneroko edukiekin. Gaurko komunikabidetako azalak aztertuko ditugu. Diario de Noticiasekoarekin hasiko gara. Titularra Nafarroan enkante judizialak 137 jaitsi direla da, hipoteka exekuzioen erortzeagatik. Argazkia aldiz lehenengo inauteriei eskaintzen die, Zumbilla eta Leitzan izan baitira. Aurrekontuen akordioak gehiengo aurrerakoia sendotu eta egonkortasun handiagoa ematen duela ere jasotzen du azalak. Baita Toni Comín Junts per Caten eurodiputatuari egindako elkarrizketaren hitz batzuk. Horretaz gain, konpromiso sozialari eskainitako Sabino Arana sariak aipatzen ditu. Eta kirolarloan, Josu Goñi berriz ere Europako eskubaloiko txapeldun izan dela dio, baita Munarrizek zilarra lortu duela Europako waterpolo txapelketan ere. Bukatzeko, futbolean, Osasuna bi fitxaje baloratzen dabilela dio, haietako bat Enric Gallego. Diario de Navarrako azalarekin goaz orain. Albiste nagusia, urtean Nafarroan dozena bat pertsona inguru beren etxeetan bakarrik hiltzen direla da. Argazkien bitartez, aldiz, kirolari eskaintzen dio tartea. Josu Goñi Nafarrak eskubaloiko europeoan urrea lortu duela nabarmentzen du. Alberto Munarriz Nafarrak jokatzen duen Espainiako waterpolo taldeak Europar finaleko azken penaltian huts egin zuela Hungriaren aurka eta saskibaloian Kobe Bryanten istripu batean hildela. Horretaz gain, orain Lizarrako PSN-ek edozein zentsura mozio deusestatzen duela azpimarratzen du ere azalean. Eta bukatzeko, Bizkai, Peralta eta Artxankoren kontraesanak aipatzen ditu Osasuna kasuko epaiketan. Gara egunkariarekin jarrai dezagon. Urkulluk berak onartu ez zuen lege bat Ela eta Laben aurka erabiltzen duela dio albiste nagusiak. Argazkian, bestalde, berriz ere kopan pentsatzera eraman duen Errealaren garaipen erosoan abarmentzen du. Horretaz gain, kirolen emaitzen laburpena egiten du gara kazalean, eta podcasting fenomenoaren gorakada aztertzen duen erreportaia iragartzen du. Bukatzeko, indarkeria matxista hazi egin dela ere azpimarratzen du egunkari honek. Euskal Herria Irratiarekin bukatuko dugu. PSN-ek orain Lizarrako alkateari zentsura mozioa egiteko aukera ukatu egin duela dio albiste nagusiak. Ostiralean aukera hori aztertu ondoren. Horretaz gain, Taxoareko eta Orkoiengo industrialdeetan legez kanpoko lasterketak egiteagatik 8 gidari salatu dituztela ere jasotzen du Euskal Herria Irratiaren orrialde nagusiak. Eta bukatzeko, aurtengo English Weekend Nafarroa osoko 2.480 ikasle hartuko dutela parte nabarmentzen du. Aipatutako albisteetaz gain, Maria Txibite lehendakaria Fiturren egonda egun hauetan. Maria Txibite Nafarroako lehendakariaren iritziz, turismoak azteko potentziala izaten jarraitzen du foru komunitatean. Azken urteotan gorakadandia izan duen arren eta jarduera horrek lurralde osoko eragile egituratzaile gisa duen garrantzia nabarmendu du. Lehendakariak gogorarazi duenez, turismoa Nafarroako aktibo estrategikoetako bat bihurtu da, S3 espezializazio adimendueneko estrategian aitortzen den bezala. Balio horren zati handi batek zeharkakotasunarekin du zerikusia, azpimarratu du. Esan nahi guztiz garaikidearekin, turismoak interes eta garrantzi handiko esparru eta aldagai multzo osoa bateratzen du. Ondarea, kultura, tokiko produktuak, natura, paisaiak eta jendea uztartzen eta erlazionatzen ditu. Eta alde horretatik, agerian utzi du turismoak foru komunitatearentzat duen garrantzia, elementu egituratzaile gisa. Iparraldetik hegoaldera, mendebaldetik ekialdera, zubiak, sinergiak eta istorioak sortzeko era berria da. Hori dela eta, gure aniztasunean ingurunearekin eta bizimoduarekin elkartzen gaituzten txokoak eta esperientziak deskubritzen jarraitzeko deia egin die Nafarrei. Era berean, pozik agertu da sektoreak sortzen duen enplegua eta jarduera ekonomikoa direla eta sektorearen lana eskertu du. Baina, esan duenez, horrek etengabeko hobekuntzarako erronka ere badakar. Nafarroak 2030 agendaren helburuak errespetatuko dituen slow turismoaren bitartez eginen dio aurre erronka horri. Eskaintzak bereizten gaitu, baina baita kalitateak eta autoexigentzia, berrikuntza eta inbertsioa uztartzen dituen gauzak egiteko modu batek ere, kontu handiz eta sustraiei eutsiz, adierazi du.
Kusitzagun orain gaurko eta biharko eguraldiaren iragarpenak. Gaur, hodeiak ugarituko dira eta hegoaizeak traba egingo du. Zerua, lainotu samar egongo den arren, egunaren zati handiena ateri eutxiko dio. Hemenka euri apur bat egin dezake, bereziki egunaren erdiko orduetan eta egunaren amaieran, baina ordu askotan ateri egongo da. Kantauri zurialdean epeletik jarraituko du, baina hegoaldean nekez iritsiko da 10 gradutara, haizeak hotz sentsazioa areagotuko baitu. Hegoaldeko haizeak zakar joko du, batez ere egunaren bigarren zatian. Egunaren amaieran hego mendebaldeko haizeak mendebal ipar mendebaldekoari emango dio paso eta kostaldean bizi ibiliko da. Astearte goizean zaparradak botako ditu ipar partean eta egunaren bigarren zatian euria barnealdera mugatuko da. Egunaren lehen partean mendebal ipar mendebaldeko haizea zakar ibiliko da kostaldean eta kantauri zurialdean zaparrada batzuk botako ditu. Euria egiteko probabilitatea handiagoa izango da goizaldean eta kostaldetik gertu. Egunaren bigarren zatian, haizea baretu egingo da eta hodeiak eta euria penintxula barrenatik sartuko direnez, litekeena da gauera arte barnealdean soilik bustitzea. Ikusitzagun gaurko eguneko efemerideak. Gaurko egunez, 1746. Urtean, Wolfgang Amadeus Mozart musikaria jaio zen. Egun berean, beranduago, 1806. Juan Crisóstomo Arriaga konposagile bilbotarra jaio zen. 1901. Urtarrilaren 27. Gainera, Giuseppe Verdi musikari italiarra hil zen. Eta bukatzeko, egun berean, 1945. Armada Gorriak Auschwitz kontzentrazio esparrua askatu zuen. Udalerrietako albisteak ikustera joango gara orain. Barainaingoekin hasiko gara. Kulturetxean, astearteetan, ekialdeko dantza ikastaroak eskainiko dira, eta asteazkenetan, ur margora hurbiltzeko ikastaroa. Hauetan izen emateko epea urtarrilaren 31 arte dago zabalik, eta ikastaroek 3 hilabeteko iraupena izango dute. Prezioak desberdinak izanen dira ikastaro bakoitzean, eta udalaren webgunean kontsulta daitezke. Horretaz gain, urtarrilaren 31 arte, Prudencio Dominguezek egurra landuz egindako erakusketa bisitatu daiteke kulturetxean. Bestalde, Richard Gwendilingek oinarrizko errenta unibertsala auzitan jarriko du gaur arratsaldeko 7:30 liburutegian ingelesez izanen den mai inguruan. Asteazkenean gainera, Maite Sota idazleak La Soledad de la Higuera bere liburu berria aurkeztuko du Barainaingo liburutegian arratsaldeko 7:00. Gaia aldatuz, pasaden ostegunean urteko lehenengo kontzentrazioa egin zuten pentsio duinak eskatuz. Gainera, Barainainen zahar etxe bat eta eguneko zentro bat ere eskatu zituzten. 100tik gora bildu ziren elkarretaratzean eta mobilizazioekin jarraituko dutela adierazi zuten. Zentzu horretan, asanbladan bildu ziren amaieran eta urtarrilaren 30ean eginen den greba orokorrean parte hartzeko deia luzatu zuten. Horri jarraituz, egun bat beranduago, ostiralean, Barainaingo Larrain elkarteak greba orokorrarekin bat eginen duela iragarri zuen publikoki. Asteburuari begira, igande honetan Lagunak menditaldeak Monteidorra mendira ibilaldia antolatu du. Autobusera apuntatzeko epea ostiralean itxiko da 7:00, eta apuntatzeko telefono bidez edo Lagunaken bertan egin daiteke. Otsailean aldiz, Akelamendiek elkarteak sagardotegi eguna antolatu du. Otsailaren lehenean izanen da edonorentzat irekia. 3:00 bazkaria hasiko da 35 € menuarekin, eta arratsaldean kontzertua eta festa giroa egongo dira gaueko ordu batera arte. Antxoainera pasako gara orain. Otsailaren 3 eta 7 bitarte eskolan aurrematrikulatzeko epea irekita egonen da, 2017 jaiotakoentzat. Eta udala euskarazko kanpaina bat egiten ari da Nafarroako beste hainbat entitaterekin batera. Aspalditik gatoz eta urrutiragoaz euskarazko irakaskuntza de eredua goiburuarekin. Karteletan, bideoetan eta sare sozialetan zabaltzen ari da.
D. ereduaren, izaera, eleanitza, teknikoa eta humanoa ezagutu dezaten familiek. D. ereduak gainera, gertuko kulturaren gozamenaren bidez, mundu zabalari begiratzeko aukera ere eskaintzen du, eta helburu hori kontuan harturik, toki erakundeek euskara zerbitzuen bidez, era askotako baliabideak eskaintzen dizkiete familiei euskararen ezagutza eta erabilera bizkortzeko. Bestalde, asteazkenean Sergio Salinasen eskutik ipuin kontalaria izanen da liburutegian. Bi saio egingo ditu, 5:30etan 3 eta 5 urte bitartekoentzat, eta 6:15etan 6 eta 12 urte bitartekoentzat. Antxoainekin bukatzeko, ostiralean Viejos Mundos Nuevos helduentzako antzerkia egongo da antzokian arratsaldeko 9:00etan eta 6 euro terdiko sarrera ordainduta. Antzezlan honetan, bi kolektibo marginalek elkarrekin lan egiten dute, itxuraz deskonektatuta daudenak. Droga mendekotasunagatik, errehabilitazioan dauden pertsonek eta jenderik gabeko herri batengatik hiriko bizitza aldatzen duten familia aitzindari gazteek. Bi kolektiboek, hainbat disiplinatako artistekin batera, ikuskizun eszeniko eta soinu artxibo bat sortzen dute elkarrekin, marginalizazioa eta aurreiritziak salatuz. Aranguren ibarrera pasako gara orain. Asteazkenean, ingurumeneko programa seniorraren barne, zergatik birziklatu behar ditugu plastikozko tapoiak, hitzaldia eskainiko da jubilotekan goizeko 11:00etan sarrera librearekin. Ostegunean, arratsaldeko 7:00etan aldiz, nire txakurrak portaera arazo bat dauka mahai ingurua egingo da kulturetxean. Doakoa izango da, baina lehenagotik izen eman da. Solasaldian, arazoak, zergatiak eta konponbideak izanen dira izpide. Aranguren ibarrarekin amaitzeko, larunbatean energia aurrezteko etxeko konponketak tailerra eskainiko da Ibaialde pasealekuko 183ko lokalean. Goizteko 10:00etan hasiko da eta bihar izango da izen emateko azken eguna. Doakoa da erroldatuentzat eta besteek 8 € ordaindu beharko dituzte. Juanjo Iriartek emango du tailerra eta gazte eta helduei zuzendua dago. Hainbat konponketa egiten irakatsiko da, oso lagungarriak energia aurrezteko. Pertsiana kutxak nola isolatu, erradiadoreak prest jartzea, buru termostatikoak paratzea, ohiko argien ordez LED moldekoak jartzea, etengailuen ordez erregulagailuak paratzea eta bar. Iruñako albisteekin bukatuko dugu. Punto de Katastrofe kolektiboak Ciudadelan jarriko du ikusgai bere lehen arte proiektua. Limiferia izeneko erakusketa, Iruñeko aldiriei heltzeko 7 era ezberdin, Nafarrako hiriburuak eta beste batzuek duten antzekotasunaz hausnartzeko gonbita ere badirenak. Erakusketa 100 argazkik eta ikusentzunezko pieza batek osatzen dute. Eta Ciudadelako mistoen eraikineko lehen solairuan bizitatzen alko da martxoaren 15 arte. Horretaz gain, udalak abian jarri du bizikleten dako aparkaleku publikoen sarea, 3 kokaleku berrirekin, Zezen Plaza, Ospitalegunea eta Txandrea. Modulu estaliak eta sarbideak kontrolatzeko sistema eta bideozaintza dituzte. Eta prestaturik daude mota horretako ibilgailuak aparkatzeko. Erabiltzaileek haien bizikletak aparkatzen ahalko dituzte 24 orduz eta astean 7 egunez. Hileroko oinarrizko tarifa 2 € da eta 3 aparkalekuetan aparkatzeko aukera ematen du. Erabiltzailea altan dagoen hilabete bakoitzean. Eta nahi beste alditan, beti ere, gehienez ere 48 orduz jarraian. Denbora hori pasata, bizikletak aparkatuta jarraituz gero, erabiltzaileak 50 zentimo gehiago ordaindu beharko ditu ordu bakoitzeko. Halaber, aparkatze tokien txandako erabilera bermatzeko asmoz, erabiltzaile batek bizikleta aparkalekutik ateratzen duenean, gutxienez 10 minutu igaro beharko dira berriz ere sartu aurretik, beste denbora zatiki bat zenbatzen hasteko. Aparkaleku bakoitzak 50 leku, bizikleta elektrikoetarako 2 kargamentu eta gurpiletarako puzgarri bat dauzka.
Aitziber Ganuza dugu orain gurekin platoan, bera Anarras taldeko kidea da. Kaixo, arratsaldeon. Aupa, kaixo eta eskerrik asko. Zuri etortzeagatik. Bai. Konta eguzu pixka bat zer den talde hau, Anarras. Bueno, Anarras gobernuz kanpoko erakunde bat da, aspaldi sortua eta printzipioz Sahararen egoeraren inguruko lankidetza egiteko helburuarekin sortua izan dena. Uh-huh. Eta zenbat kideek osatzen duzu? Egun 105 kideek osatzen dugu, eta gero gainera badago Bolondres talde bat, horrekin batera ba, ekintza ezberdinak egiten dituztenak. Beraz, badago nahiko... Bai, ide, bai, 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 bai. Trajektoria luzea eta kidetza ba duena bai. Uh-huh. Eta ze ekintza mota egiten dituzue? Bueno, printzipioz Anarrasek dituen hiru ardatzak alde batetik bada lankidetza, han Saharan zuzenean egiten den lana bertako herritar eta bertako instituzioekin, egiten den elkartasuna, bereziki hemen sinadura bilketa edo egiten diren horrelako bestelako gai politikoen inguruko gauzak ezagutzera emateko, eta sentsibilizazio kanpainak, non egiten dira hitzaldiak, bideoproiekzioak, artisautza salmenta, eta horrekin ere lortzen dena da, ba, pixka bat hango egoera ezagutzarazi. Uh-huh. Eta zein da hango egoera? Bueno, bai, hango egoera atzetik datorren egoera zaila da. Jakin aspaldi, 1975 aurretik, Espainiako beste komunitate baten edo beste eskubide eta funtzionamendu administratibo berdina zeukan. Orduan akordio batzuk sinatu ziren Maroko eta Mauritaniarekin, mugan dituen bi potentzia handiekin, eta Espainiak zuzenean bertan abandonatuta utzi zuen Sahara herria. Momentu horretan zuzeneko inbazio bat hasi zen Marokoren aldetik, eta gaur arte iraunduen ba, egoera oso larria eta latza. Beraz, nola bizi dira? Bueno, momentu horretan, inbazioarekin hango herritarrek ies egin behar izan zuten, eta orduan iesaldi horretan, Argeliak bai basamortuaren erdian, Jamada izeneko toki batean, printzipioz akampatzeko terreno bat edo utzi zien, eta hor instalatu ziren printzipioz gerrak iraun bitartean. 43 urte pasa dira ordutik, errefuxiatu egoeran bizi dira, eta baldintzak oso eskasak, asteko gauzari garrantzitsuena, ba, laguntza internazionalari esker bizi direla, ze beraiek asteko duten basamortu egoera hori oso larria eta latza delako, eta ez dituzte beste baliabideak. Orduan, egoera oso latza, familiakide batzuk beste aldian dituztelako, Marokok iparraldetik hegoaldera harresi handi bat eraiki zuelako, familiek ezin dute elkar ikusi, eta hortaz, kanpamentu horietan bizitzera kondenatuta daude, egon dira behintzat, eta aldarrikatzen dutena hori da, askatasuna beraien herrietara itzuli ahal izateko. Eta 43 urte hauetan egoera aldatu da? Bueno, egoera aldatu nik uste okerrera, ze pentsatu behar da, belaunaldi berriak sortu direla, belaunaldi berri horiek toki hori besterik ez dute ezagutzen, eta bai aitona monek edo gurasoek kontatutako gauzak ezagutzen dituzte, baina horrek ematen diguia da, hainbeste urteetan egoera latza horretan bizitzeak egiten du arazoa komplikatzea. Horrekin batera egoera internazionala, egoera internazionalak zentzu batean ez du laguntzen, interes handiak daudelako sartuta, orduan esango nuke zentzu batean okerrera doala, bizi baldintzak benetan kaskarrak direlako, eta eskubide asko urratzen direlako etengabe. Eta noren ardura izango litzateke egoera hau konpontzea? Hombre, zalantzari gabe, estatuek mai gainean jarri zituzten akordio horietan eta egin zuten ekintzarekin argi utzi zuten opari moduan Marokoren esku utzi zutela. Kasu honetan, Espainiar gobernu eta agintariek. Egia da gaur egun Marokok botere handia duela, bai mundu mailan eta bai Sahara egoeran,
eta Espainiak ere bai, baina bueno, esan genezake maila internazionalean ere konpondu nahiko bazute, pues aukera egon badago beste egoera batzuetan ere ikusi izan da deskolonizatzeko prozesuan erabakiak hartu eta gauzak hobe edo okerrago egin direla, baina behintzat ebatzi direla eta gogoratu behar dugu hau ebatzi gabeko egoera zaharrenetarikoa dela. Eta zeintzuk uste duzu direla egoera horrela mantentzeko arrazoiak? Pues interes politikoak, interes estrategikoak eta bueno, ezin dugu ahaztu Saharak duen zonaldea eta Marokok okupatu duen zonaldea kostalde horretan badira mineral eta fosfato garrantzitsuak, arrantzarako zonalde politak eta oso aberatsak eta argi dago Marokok hor interes ekonomiko handiak dituela. Bestetik, bueno, jakin badakigu ba, bestelako basamortu horretan badirela beste mineral batzuk eta beraiek pues, sortzen dituzten bai, interesak ba, besteek hartu nahi dituzte. Orduan nik uste Espainiak eta Marokok pues, arduraz jokatu beharko zutela gatazka ebazteko prozesuan. Uh-huh. Eta uste duzu, herritarrek orokorki ezagutzen dutela, egoera hau, eta Saharan gertatzen dena? Ez bada, edo, behintzat ez nahikoa. Egia esateko Nafarroan bada nik uste egoera ezagutzen duten naskok eta Sahararen alde lan egiten edo bai lan egiten duten erakunde ezberdinak ere bai, baina bueno, prentsak adibidez gehiago egin alko zuen, ez dakit gauza asko isilarazten dituzte, atzean dauden interes horiengatik, hortaz batzuk bai ezagutzen dute, baina nik uste ez dela nahikoa, bai. Zuen lana da pixka bat guztia ezagutzen egotea. Bai, eta zabaltzea, eta benetan ba prozesu hau edo gatazka hau ebazteko ahalik eta tresna gehiago lortzea baldin eta jendeak horren berri badu. Uh-huh. Eta zer aportatu dezake jendeak? Bueno, hasteko bai horrelako elkarteetan kide bilakatuta eta azkenean nik uste aportazio ekonomiko batek beti laguntzen duela horrelako proiektu bat mantentzen, esaterako egin daiteke noizbehinkako diru emate bat edo kide izan da, edo gero egia da ere bai ematen diren sentsibilizazio kanpaina horiek ezagutzera eman eta geroz eta gehiago dira horrelako proiektuen alde egiten duten erakundeak, hortaz hori izan daiteke jarduera puntual batean parte hartu, izan daiteke zerbait handiago batean zehozer antolatu, materialak erosi, egia da noizean behin egiten dira horrelako kanpainak, orain egu berritan izan ditugu egutegiak eta agendak salgai, horrelako aportazio batekin ere nik uste horrek guztiak laguntzen duela. Beraz, bakoitzak modu desberdinean ere donork aportatu dezake? Hori da, bai, eta ez bada maila ekonomikoan, modu bolondrez batean, gauza asko egin daitezke Sahararen alde. Bai. Eta beraz, bolondrez bezala aurkezteko edo, suposatzen dut ezakit webgunearen bidez? Edo bai, hori da, bai webgunea, bai Facebook edo zuzenean Anarraseko egoitzeko telefonora deituta, eta esan da, pues, begira, ekintza hau proposatu nahiko nuke, zehozer aurrera eramateko, edo egin dezakegu, ezakit, mila gauza daude, edo bai azoka solidarioak, edo horrelako ekintza bat, edo diru bilketa bat, eskoletan egiten dute ere bai material bilketa, esan nahi dut, denok dugu zer egiterik gauza txikiak egitearekin, orduan zuzenean egoitzara deituta eta proposatuta, ba nik uste eskuzabalik hartuko dituztela horrelako ideiak. Eta orain, horrela etorkizunera begira, ezakit ikuspuntu positiboa duzu edo? Bueno, a ber... Zer evoluzionatuko duela Sahararen egoera? Pues Sahara egoera, bueno, eta Sahararrek aldarrikatzen dutena, desde luego referendum inmediato bat da, aspaldian baiezkoa eman baldin bazitzaien ere atzeratu den gauza bat da, eta hori da behar duten lehenengo gauza. Ze autodeterminazio referendum batekin, beraiek aldarrikatu nahi dute bere identitate eta nazionalitate hori. Orduan, zehozen inmediatoa izango ote den, pues bueno, beraiek itxaropena izan badute. Izango den edo ez, edo nola aurrera eramango den, ez dakigu. Baina bueno, geroz eta gauza gehiago egiten dira honen alde, eta espero lortzea.
Orduan, erreferendum hori lortzeko uste duzu garrantzitsua dela jendea hemen ere mugitzea? Bai, eta honen berri izatea, jendeak hori adibidez askok ez dakite benetan Espainiako beste probintzia bat izan zela, eta hori dela eta askok nortasun agiria ere bain mantentzen dute, eskubide berdinak zituzten, Espainiak ze papel jokatu zuen hori abandonatu zuenean, orduan hori behintzat ezagutzearekin eta jakinda zer nolako eskubideen urraketa egin den agintarien eskutik, bai Espainiar, bai Marokoako agintarien aldetik, nik uste hori ezagutzera eman behar dela, ikuspegi kritiko bat edukitzeko eta jakiteko beste gauzen artean zer nolako eskubide urraketa egiten den. Eta bolondrez moduan, hemen lan egiteaz gain, ere joaten zarete? Bai, esan dizu edan bezala, proiektuak hiru ardatz ditu, sentsibilizazioarena hemen egiten diren jarduerak, bestea solidaritatea, eta bestea han egiten den zuzeneko kooperazioa. Orduan, horretan, printzipioz, pertsona batek gutxi gora bera egiten du estantzia osoa, urte osoa ez, baina bai modu egonkor batean, gestioa administratiboak egiteko, eta gero urtean bitan printzipioz egiten dira bidai zehatzak, ara, non egiten diren osasun arloko proiektuak aurrera eraman, hezkuntza arloko proiektuak aurrera eraman, eta gero bereziki elikagaien inguruko elikagai banaketa edo saskia kanasta basika izeneko edo oinarrizko saskia banatzeko proiektua. Orduan horretarako pues berriro edo bai teknikariak edo bai sendagile edo generalistak edo espezialistak, erizainak, psikologoek bidaiatu egiten dute ara, hori esan bezala urtean bitan proiektua eta benetan lankidetza aurrera eraman ahal izateko. Eta guztia egiten da errefuxiatu kanpamentuetan. Ze zonaldea, esan aldugu, irutan banatuta dagoela, arresitik alde batera Marokoko okupatutako zonaldea dago, bestea da ondoren Frente Polisarioak liberatu zuen beste zonaldea, eta gero esan dizu edan, pues, kanpamentu hauetan errefuxiatu kolektibo handia. Eta elkarkidetza hau bertan egiten da. Eta bai hemen egiten den lana eta bai han egiten dena, garrantzitsuak dira maila berdinean, ala agian han egiten dena pizkat? Nik uste bata bestearekin lotuta dago, egia da, hemen egiten den lan haundi edo potente bat ere maila administratiboan da, diru laguntzak eskatzen dira, gero han proiektua aurrera eraman alizateko, hortaz, hemen talde potente batek ere lan egiten du maila horretan, eta gero, ara bidaiatzen duten pertsona guztiak bolondresa izan da, zuzeneko lan hori egiten dute herritar eta ez bakarrik herritarrekin bai eta herritar maila ezberdinekin, batzuk izan daitezke sendagileak, beste batzuk dira usuarioak edo erabiltzaileak eta arreta ematen zaie edo incluso hango kudeatzaile edo agintariekin ere bai egiten da antolakuntza eta bestelako bilerak. Eta zergatik esango zenuke dela hain garrantzitsua Sahararekiko elkartasuna erakustea? Bueno, nik uste, esan bezala, eskubideak urratzen direlako, eta nik uste mundu mailan edozein herritan jakinda eskubideak urratzen direla, lan hori egitea nik uste beharrezkoa dela, ze ezin dugu beste aldera begira, berdin zait Mediterraneoan gertatzen diren egoera larriak, orain Mexikoko arresian ere gertatzen ari diren bestelako sarraskiak, orduan nik uste horiekiko begirunea izan eta zerbait egin behar dugu beti. Eta gainera Sahararekin are gehiago jakinda zer nolako gertutasuna eduki dugun eta jakinda guk ere azken finean exigitu behar dugu ere bai, gure agintarien edo nagusien edo ardura eta erantzukizuna beraien eskutan egon dagoelako, egon zelako eta nik uste erantzule izan behar dutelako, orduan kasu honetan are gehiago. Horren bukatzeko, orain etorkizun hurbilean baduzu horrela proiektu edo ekintzaren bat? Bueno, ekintzak gutxi gora bera mantentzen dira, orain prestatzen ari dira, esan bezala, bidaiak, bidai horietan, bai maila generalistako sendagileak, erizainak eta espezialistak, kasu honetan,
psikiatriako taldea, psikologoen taldea eta traumatologiako taldea mugituko da han egiten den formakuntza eta jarraipena egiteko. Orduan, ekintza nagusiana hori guztia kudeatzea, ez da erreza, ze gero bisaduak eskatu behar dira, orduan, bueno, hor badago bestelako pues, arazo ere bai, orduan hori guztia antolatu, eta behin ara iristen direnean esan bezala egiten dute kanasta basiko hau edo oinarrizko saski banaketa, hilean behin banatzen zaie herritar guztiei, eta orduan anarrasek egiten duena da proiektu hori aurrera eramateko, Argelian erosten dituzte saskirako produktu gehienak, saski horiek antolatu eta banatu ze gero kanpamentuan badute antolakuntza ezberdina daude wilaietan edo horrelako herrietan antolatuta eta orduan hori guztia kudeatu behar dute, pues guzti pertsona guztietara iritsi dadin. Bai, lana badago, bai. Eta bueno, hauek dira bi proiektu nagusiak, osasun proiektua eta elikagaien proiektu hau, eta bestea ere badago, hezkuntza arlokoa, han ere Anarrasek lagundu izan du eraikitzen Aminetu Jaidar zentru pedagogiko bat, orduan hor liburuak sortzen dituzte, gero Saharar eskoletan lantzen dituztenak, orduan hor mantenimendu lan izugarria egin behar da, teknikariek pues, dena hori egokitu behar dute, orduan beraiek badute lana proiektu horretan. Gauza pila bat orduan. Bai, badira. Beraz, norbaitek lagundu nahi badu, ez? Esan bezala, zuekin kontaktuan jarri. Hori da, anarras.org webgunea edo Facebooken ere anarras hartuta lortu aldute, eta tira, ba, nik uste gauza, modu askotan egin daiteke elkarlana eta garrantzitsua da beti edo zein aportazio edo laguntza edo bai. Nik uste zorretan gaudela eta bai, bai, laguntasun hori eskaini behar da. Bai. Ba, mila esker, Aitzurren ona etortzeagatik. Bueno, ba, zuei eta bereziki Sahararen aldeko ba, informazio hau ere zabaltzen laguntzeagatik. Bai, bada ere bai, eskerrik asko. Bukatzeko ikus ezagun aste hontako agenda. Gaur, Kondestablen arratsaldeko 7:30etan, Zuri Madam liburuak esien kontra dokumentalaren emanaldia eta hitzaldia izango dira Markotx Iribarne eta Pascal Indoren eskutik. Bihartik aurrera eta ostegunera arte, dantza garaikide tailerrak egongo dira aurrentzat Juslarrotxako zibiboxean. 5:30etan izango dira 6 eta 8 urte bitarteko aurrentzat eta izen emateko 3 € ordaindu beharko dira. Horretaz gain, bihar 7:00etan Nafarroako liburutegian Izaskun Ibarrak hitz Iriarte abeslari eta kultur eragilea elkarrizketatuko du. Ostegunean, San Frantzisko liburutegi publikoan Kamisibarekin ipuin kontalariak egongo da arratsaldeko 6:00etan, 4 urtetik gorako aurrentzat eta sarrera librearekin. Gainera, ostiralean, Bardoak 2020ren edizioa hasiko da Euskaldunon biltokian txantrean, arratsaldeko 7:30etan. Bukatzeko, urtarrila osoan zehar, urtarrila ospatzen ari da Sanduzelaiko zibiboxean jarduera desberdinekin, eta Ziudadelako labean, 3 ari hori erakusketa dago ikusgai. Orain eta gaurko saioarekin bukatzeko, Sofokaos taldearen bideoklip batekin utziko zaituztegu. Mila esker eta bihar arte.